Gaurkoak azazkal artifizialetan ibiltzen diten fresak esplikatu nahi dizkizuet. Hortarako sailkapen ezberdinak dauzkagu. Produktuak erretiratzeko fresak, bai, karburo tustenokoak, bai, hemen hau izango zen, edo zeramikazkoak txuri hauek erabiliko genitun. Azala lantzeko garaian, diamantezko fresak erabiliko genituke, bale, kolorazioa notatzea eta tamaina ere. Orduan, fresa hauen sailkapena bereizteko hemen daukaten banda koloretsu hau fijatu behar dugu. Arraildura mota ezberdinak dituztelako. Arraildura gogorrena beltza izango litzateke. Ondoren, ertaina, berdea izango litzateke eta azazkal artifizialetako lanak erretiratzeko balioko lukete. Arraildura gorria eta horia, ale ertaina eta fina izango litzateke. Horiek erabiliko genituke manikura semipermanentea iteko garaietan, produktua erretiratzeko. Bai? Eta gero, diamantezko fresak lantzeko garaian, diamantezko fresekin kutikula alboko azala lantzeko balioko liguzkete. Orduan hor, kolorean baitan ere arraildura ezberdinak dauzkau, baina ohikoenak gorria edo urdina kolorekoa erabiltzea da teknika hau iteko garaian. Formai dagokionez, ikusi dezakeu forma ezberdinak dauzkaula. Edukitzen aldeu, barril formako fresa bat, punta zorrotza, borobila, bai? Orduan horren baitan ere, azazkalan anatomian eta hurbiltasuna diferente landuko deu zonaldearen baitan. Bukatzeko, esan, silikonazko fresak ere erabiliko genitula kutikula alboko azalak lantzeko garaian, eta hau denan esterilizazioa izango litzakela ura eta produktu desinfektatzaile baten jarriko genuke bustitzen fresak eta ondoren esterilizadore baten garbituko genituzke. Bai? Mila esker.